Bideo hau Rosa Maria Guerra Fuentesek egin du. Argia bidean, bizitzak salbatzeko escape room virtuala. Etorkina izatea ez da erreza. Bakardadea, gaizki ulertuak, beldurra, baina gaur zu bezalako milaka bizitzea aukeratzen dute. Etorkinen 60% sentitzen dute inork ez ditula ulertzen. Etorkinen 50% antsietate sintomak dituzte. Etorkinen 30% nahi gabeko bakardadea pairatzen dute. Hitz egitea osasuntsua da. Escape room honetan adi egoteko seinaleak bereizten ikasiko duzu. Sare seguruak eraikitzen, etorkina izatearen harrotasuna berreskuratzen. Zure istorioa importantea da. Zure bizitza oso importantea delako. Zatoz escape room honetara.